Eta San Antonio egunean, gure egitek beti, onda emeti. Zerara, Urkiolako San Antonio egunean, mesean, oinez, haikean denporatan. Oinez, eta gure egitek mutu neben barriotik, bai, bat gizon, alkarregaz. Orduan esaten zen, oin bokadilo esaten da. Bai, orduan esaten zen, beskari zikue, eta beskari zikue. Bai. Horren bokadilo esaten zen, beskari zikue esaten zen, eta beskari zikuaz, eta lehenengo mese entzun, eta mese atarek San Antonio hori, ganaduka, deskalabroak izan zidean, mese urtenan mese atarek, eta errosario onostean San Antonio hori, zera. Eta han mese entzun, eta landazan hankanbo, landazak eta bakizuz, arboladik, oin berazko dago, elengia hongo zen, eta han jesarria paro, eta jana, beskari zikue, eta gerozta berak txiki, atxuriko puntero niz. Eta bezkari zikuseri izeten zan? Bokadilu inesaten modua, orduan bere, etzen minekia tortilien generalin. Bai. Tortilia, eta ezeko txorusua, horrela, zeinen minekia, prasani mine, beko zue, eta prasani mine, eta emon buelta txubetzokari, eta hain nini haugin barruen, ogie, orain nola, pistolak esaten nintzen, pistola batzuk probak zui, bai orduen ogie, gurera beti amadekunte, ekarri dugu biribile. Bai. Eta inaria zerak, atalak, eta hain barru nini atxurizua, bero, tanta, aldardi ustiak. Bokadilo egin bitan amon txurizua, oso, han barruen. Eta tortilla beste zerbaten erzerean, eta bezkari zikuz. Bai. Eta oinez, emetik eta Urkiolara. Urkiolara, orduan bruse geroten zen, neure ikepere. Bruse kasi antzitzen. Bai, haiki edefuntu, bruse bain inoz esterak. Gero haikeka gaztetan bai, gero estera bai bruse. Bai, haiki edefuntu beti ezetunik bruseaz. Eta bruse mintia, txaka, bruse nazaren, boltzio bat bruse perandik eta boltzio baten bokadilo eta beste boltzio, beste bokadilo eta txiki, hartuk palu eta Urkiolako punta, oiniz, mesiataraten San Antonio hori, eta Rosario ostean, beti lehenengo ikigurea, San Antonio hori.